Auto fantastikoa ez dakit ekarri duzen ona, baina bertze pile bat bai zenbat auto dauden hemen. Bai, aurten 9. rallistona egiten dugu, eta 50 kotxe etorri dire, 50 auto etorri dire aurten participetan. Porsche bat, hemen Skoda, Volkswagen Golf, kotxe pila. Denak 25 urte baino zarraguak. Bai, karrera hau da klasikoen regularitate karrera, da hemen partizipetako klasikoa izan behar dago. Klasikoa izateko autoak eukibi dauz, 25 urte gitxienik. Da hemen kotxe asko dekoguz, eta sarrena 77. urtekoa da, osea, ja 40 urte baino gehiago. Nongo parte hartzaileak? Gehienik bertokoak, bizkaitarrak eta kantabriakoak, eta gero daukaguz Frantziatik etorritakoak 10 auto, eta kanpotik Madrildik eta Kataluniatik beste pare bat, uste dut. Rally honetan irabaztera edo parte hartzera bakarrik? Bueno, bagia esan lehenik eta behin parte hartzera, bai, baina bueno, alba da postu hona egitera, beti bezala. Zein da plana, zer eginen duzue? Bueno, gaur barikoa hasi eta Domekar arte biliko gara hemen kotxekin bueltak emoten. Gehienez, Bizkaia eta Kantabria inguz kilometro gehiena, gero Gipuzkoa eta Alaba ikutuko guz, bale? Zenbat kilometro jonek? Honek, dekoz, 30 urte, da 242.000 kilometro deko zein kotxik. Honek kotxik ez deko ezerein motorra sunturik, beren motorra, beren kilometrokin. Iraunen du igandera arte honek? Esperantzi. Zerratik da berezia zuentzat parte hartzaileentzat rally hau? Berezia da erabiltzen ditugun kotxeengatik, klasikoak direlako, 25 urte daukatelako gitxienez. Hemen Bilbotik ateratzen delako rallia, hemen hiritik bertan ateratzen delako, eta orain dela 30 urte egiten zen Europarako txapelketarako rally baten itxura edo rally honen omenean egiten delako. Auto honek irabazi zuen lehen urteko rallia? Bai, hala da. Pasadan urtean auto honek irabazi zuen, auto da BMW 2002. Eta hemen alboan daukagun beste auto bat hau oso berezia da. Orain dela 40 urte irabazi zuen hemen Rally Firestone Bilbao Walter Rollek, eta hori dela eta nahi izan dugu berak irabazi zuen moduko kotxe bat edukitzea hemen. Iñaki Azkuna berezeki gogoan izan duzu aurten, ezta? Bai, gainera Domekako etapa irabazten duenarentzat trofeo berezi bat daukagu Iñaki Azkunaren izenean. Omenaldi txiki bat. Hoize da, bai. Sara gu ezkara gutxiago izanen eta rallyan parte hartuko dut Eduardorekin batera. Bilbotik Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.